Irakaslea izateko motivazioa, 31. taldea. Kaixo, nire izen Mikel da, eta irakaslea naiz. Zergatik erabaki nuen irakaslea izatea egun batean? Alde batetik, soldata egokia izateko, opor asko esango nituelako, ordutegi egokia zelako, eta bizi kalitatea ona izateko. Hori nire kanpo motivazio positiboa da. Bestaldetik, umeekin egotea gustuko dudalako, zoriontsu sentitzen naizelako nire buruarekin eta lan egiten gustura nagoelako. Hori nire barne motivazio positiboa da. Kaixo, nire izena Marta da, eta irakaslea izatera behartu ninduten. Zergatik izan behar nuen irakasle? Alde batetik, zerbaitetan lan egiteko eta kontzientziarekin ondo sentitzeko. Eta gainera, ez nuen maila basuko langilea izan nahi. Hori, nire barne motivazio negatiboa izan zen. Bestetik, zerbait ikastearren egin nuen, nire familiak zerbait ikasi behar nuela esan zidalako, eta langabezian geratzea ekiditu nahi nuelako. Horiek nire kanpo motivazio negatiboaren adibideak dira. Hau izan da guztia.